Bueno, erronkan murgilduta zaudete, eta ia hasi zarete kontzeptu batzuk barneratzen, ondorengo pausua izango da, behin teoriatik praktikara jotzea. Tailerrean montatu duzu da agintearen eskema, motor elektriko baten agintearen eskema, eta orain pasatuko gara potentzia edo indarraren eskema bai montatzera, hau da, motor elektriko konektatuko diogu gure zirkuituari, eta baita kadesimun marrastera. Orduan, gaurko bideo honekin erakutsiko dizuet non dauden indar eskema horretan marrastu alizateko, kadesimun marrastu alizateko elementuak eta tresnak. Bueno, hemen ikusi dezakegu zein izango den emaitza, bai. Orduan, playri ematen baldin badiot, bueno, hau kadesimu badakizu erabiltzen aurretik. Lehenengo ebaluazioan ere erabili duzu, eta bigarren ebaluazioan agintea egiteko. Vale. Orduan, playri ematen diogu, magnetotermikoa aktibatzen dugu, eta orduan gure argi gorria piztuko litzateke. Hau da, motorra ez dago martxan oraindik. Martxari edo pulsadoreari emoten diogunean, kontaktorea martxan jarriko da, eta kontaktu itxiak zabaldu egingo dira, eta kontaktu irekiak itxi. Vale? Orduan, pasatuko da motorra martxan jartzera. Orduan, argi berdea piztuko da, motorra martxan jarriko da, noiz arte? Ba, bai hemen eta bai hemen ikus dezakegu errele termiko bat. Errele termiko horrek egiten duena da gure zirkuitoa babestu. Motorra berotzen denean salto egingo du, bai, babes gailu bat da. Orduan, bertan klikatzen baldin badiogu, izango litzateke errele termikoa aktibatzen dela, eta orduan motorrak funtzionatzeari itxiko dio, kontaktuak bere posiziora bueltatuko dira, eta piztuko litzateke hanbar argi hau. Bai, esaten diguna, motorra ez da biela ondo, edo gainberotu egin dara. Vale? Orduan, bueno, esango dizuet non dauden elementu guztiak. Marraztuko dut, bai? Kontuan izan behar duzue, hemendik aurrera, korronte alterno trifasikoarekin arituko garela, orduan. Joaten gara ona, motore trifasiko aukeratuko dugu. Vale, hemen jarriko dugu. Gero, zer gehiago behar dugu? Eskeman ikus dezakegu, baina ja zuek ere jamar zarete identifikatzen zeintzuk diren behar dituzuen elementuak. Bueno, beharko dugu magnetotermiko bat. Vale? Magnetotermikoa kokatuko dugu, trifasikoa. Zer gehiago daukagu? Daukagu rele termikoa. Rele termikoaren irudia izango litzateke. Eta falta zaigu jartza kontaktu mekanikoa. Kontaktorea, bai. Kontaktor, eta hemen jarriko. Zan dugun bezala trifasikoa, korronte trifasikoa, bai. Orduan, jotzen magaldin magara, tentzio bat eman behar diogu gure zirkuituari, kasu honetan trifasikoa. Jarriko dugu, vale, oso ondo. Eta kableak jartzea falta zaigu. Vale, trifasikan erabiltzen diren kableak dira grisa, marroia eta beltza, baina bueno, horrela marrastuko dugu. Momentuz. Vale, orduan lotuko ditugu elementu guztiak. Eta behin, elementu guztiak lotu ditugula, aldatu behar ditugu izenak, bai, bestela ez dugu jaramonik egingo. Rele termikoari diogu FR bat, orduan berdin ditu behar dugu. Vale. Ok. AM bat. Vale. Hau berdin dago.
eta horrela. Ordan probatuko dugu martxan jartzen den. Play. Vale. Argi gorria pizten zaigu. Behin martxako botoiari ematen diogunean, kontaktorearen bobina aktibatuko da, honek kontaktuak posizio aldatuko ditu. Suposatzen da motorea bueltaka ari dela, noiz arte? Relé termikoa aktibatzen denera arte, edo relé termikoak saltatzen duenera arte, horrek esan nahi duela motorea berotu egin dagoela. Eta orduan argi motoreak funtzionatzeari utziko dio, eta argi ambar koloreko argia piztuko litzateke. Orduan, jazta montatu dugu gure zirkuitoa, bai? Eta orain tailerrara joan eta montatu dezakezue potentzia edo indarreko zati hori. Bideo tutorial hau Creative Commons lizentzia batekin babestuta dago. Beraz, partekatu egin nahi duzuena, baina ez atera etekin ekonomikorik.